Izua ikusi dugu dopamina jaten, morala ikusi dugu izua agintzen, moralak izua, izua kimika izuaken, zintzurretik izuaken, ken. Desira ikusi dugu morala lehiatzen, zalantza ikusi dugu tripetara sartzen, desirak morala, moralak zalantza, zalantzaken, tripetatik zalantzaken, ken. Asperena entzun da arnasa eteten, heldua ikusi dugu oniritzia bilatzen, hau ez bada nahikoa barkamena eskatzen, gezurtia omen denez baimena erregutzen, modu hiperrazionalez hau justifikatzen, eszenatoki denak gain dimentsionatzen, porrota nola saldu jadanik antzezten, bere buruaren kontra bestekin lehiartzen, ausartaren epikari aginekin eusten, damua sentitzeko saiakera baten, makroemozioen multileherketen, arroputza ez emateko tankerak aztertzen, segiko dugu ordea koldarrak izaten, enaizakerra eta baratzarik ez dut, baina egin nahi nuen, egin behar nuen, egin nahi nuen.